MiDNI, erregistroa eta aktibazioa. Nana gure nortasun pertsonala beti ziurtatzen duen segurtasun goreneko dokumentua da. Polizia Nazionalaren bermearekin igortzen da, eta denboran zehar hobekuntzak jasan ditu. Orain, MiDNI iristen da, zure nana mugikorrean eramatea baimentzen dizun aplikazioa. MiDNI aplikazioak nan fisikoak dituen erabilera berdinak eta segurtasun berdinarekin eskaintzen ditu, baina modu digital batez. Nola lortu dezakezu? Oso erreza da. Indarrean dagoen zure nana eta zure mugikorra bakarrik behar dituzu. 2 pausu bakarrik baino ez dira. Lehenengoa, erregistratu, eta horretarako 3 aukera daude. Bigarrena, app-a deskargatu bai Google Playtik edo baita App Storetik ere. Lehenengo pausua, erregistratu. Nana mugikorrean eduki aurretik erregistratu egin behar duzu ondorengo aukeraren bat erabiliz, interneten bidez, edozein polizietxean, edo edozein dokumentazio unitate batean. Lehendabiziko erregistroa, interneten bidez. Nan elektronikoa, txartel irakurgailu bat eta indarrean dauden kodeak izanez gero, zu zeuk erregistra zaitezke zure etxetik eta erosotasun osoz, 3ubikoitza.midni.gov.es webgunearen bidez. Zure nana sartzerakoan eta zure nortasuna egiaztatzerakoan behar duzun kodea SMS baten bidez iritsiko zaizu, zure telefono zenbakia erregistra dezazun eta zure nortasunari lotzeko. Momentuz ez duzu ezer gehiago egin behar. Bigarren, erregistroa. Polizietxeak, PAT dokumentazioaren eguneratze postua. Zuzeuk egin dezakezu baita. Polizia Nazionalaren polizia etxeetan, PAT bat erabiliz edo dokumentazioaren eguneratze postuan. Zure datuak eta mugikor zenbakia sartu eta erregistrorako SMS bat iritsiko zaizu. Hirugarren, erregistroa. Dokumentazio unitateak. Erregistratzeko 3. modua, zure nana berritzea dokumentazio unitate batera joaten zarenean izango litzateke. Igorle batek erregistro kodea lortzen lagunduko dizu. Zure telefono zenbakira lotu dezazun. Momentuz, ez duzu ezer gehiago egin behar. Bigarren pausua, app-a deskargatu. Dena prest dago zure mugikorrean app-a deskargatzeko eta nahi duzunean aktiba dezazun. App-a bai Google Playen eta baita App Storean ere eskuragai duzu. Beraz, Android edo iOS sistema daramaten mugikorrentzako bateragarria da. Gure kasuan Android sisteman erabiltzeko deskargatu dugu. Aktibazio fasea. MiDNI app-a lehen aldiz irekitzen duzunean, zerbitzuaren kondizio eta baldintzak onartu beharko dituzu. Leihoaren beheko aldean onartu botoia sakatu. MiDNI aktibatzeko momentua iritsi da. Aktibazioa hasi, botoian sakatu. Hurrengo pantailan app-aren pribatutasun politikaren berri ematen da. Beheko aldean onartu botoia sakatzen dugu berriro. Aktibazio datuak sartzeko unea da. Nanaren zenbakia letrarekin eta euskarri zenbakia. Azken zenbaki hau zure nan fisikoan aurkituko duzu. 3 letraz eta 6 zenbakiz osatua dago. Behin hau egina, hurrengoa botoia sakatzen dugu. Pasaitza bat sortzeko momentua da. Ziurra izan dadin, 8 karaktere izan behar ditu gutxienez. Eta baita ondorengo 4 karaktere multzoetatik gutxienez 3 izan behar ditu. Letra larriak, xeheak, zenbakiak eta karaktere bereziak. Bere erabilera errazagoa izan dadin, app-aren desblokeoa hautatu dezakegu mekanismo biometrikoen bidez, aurpegi edo aztarna digitala esate baterako, gure gailuak funtzio horiek baldin baditu. Momentu horretan, SMS bat jasoko dugu egiaztapen kodearekin. Mezua automatikoki agertuko da MiDNI aplikazioan eta hurrengoa botoia sakatu beharko dugu soilik. App-a aktibatua geratuko da. Nire nanera joan botoia sakatzea geratuko zaigu soilik. Badena pres egongo litzateke nana mugikorrean erabiltzeko. Hain azkarra eta erraza. Beti bezala, Polizia Nazionalak bermatzen duen segurtasun eta konfidantzarekin. Gehiago jakin nahi baduzu, 3ubikoitza.midni.gov.es webunean sar zaitezke. Polizia Nazionala zurekin konprometituak.